arazoen ebazpena izango litzateke, arazo teknikoen ebazpena edo ba, kompetentzia digitalaren nahi hau asko interesatzen zait, utxune identifikatzearena, ez? Azkenen iruditzen zait hor daula gakoa. Imposiblea da gaur egun, kompetentzia digitalaren inguruan, ba, beti gaurkotuta egotea, orduan eduki behar dana da, sistema bat, pixka bat, zeinek lagunduko dizun, dema guztin identifikatzen zure akatsak, ez? Bueno, ikusten duzu hor. Ba, bueno, deitu baino lehen norbaiti jakin, bueno, hauek ere, beharren identifikazioa, esan nahi den, nik matematikak emate ditut, ba, nahi interesatzen zait GeoGebra, igual ez zait interesatzen beste programaren bat, baina nahi ditut egin multiple choice hori, ba, igual hot potatoes edo hot a click edo, bueno, horrelakoak, eh? Beharren identifikazioa eta erantzun teknologikoak baita jakin, ba, jakiteko edo badaudela plantillak edo rubrikak jakiteko igual mugikorrerako aplikazio bat nahi den nire ikasleentzat topatu, ba bueno, zer eduki behar den kontuan, ba bueno, hainbat irizpide, ba kurrikulumarekin bat dijon, ez balin badauke ez dakit zer, ba bueno, gauzak igual guri okurritu ere zaizkigunak egiten, ba ondo dago, ba pistan bat eukitzea. Eta gero, hau importantea iruditzen zait, zeka hau, teknologia, kompetentzia digitalak eta bar, baina bueno, baita eskatzen zaigu marko horretan, ba, teknologia erabiltzea modu berritzailean eta modu sortzailean, eta hori nola egiten da? Ez? Errixa da hor jartzea, ez? Ba, horretarako, bueno, badaude horrelako sistemak, ba, laguntzen digutena jakiten zen mailatan gauden teknologiaren integrazioan gure klasetan, ez? Ba, eta horietako bat gehiago daude da SAMR hori izango itzatekela. Hau da, S hori da substitution, ordezkatzeko. Hau da, leheno esaten nien idazteko zerbait paperean eta guain Google Docsen egiten dugu. Jazta, hain ez erabiltzen teknologia bakarrik ordezkatzeko. Hori izango itzateke augmentation, ez, erabiltzen ari naiz teknologia zerbait pixka bat gehitzeko. Hau da, Google Docsa erabiltzen dugu, baino gero, iten dut gauza bat paperak etzin hauzten, na, komentarioak uzten dizkiot, eta gero beraiek irakurtzen dituzte, eta ematen diate resuelto bezala. Bueno, augmentation fase horretan egongo nitzateke. Ez baino, nik modification, iten dut, bale, idatzi egin behar dute. Baina nik ja teknologiak modu sortzaileagoan erabiltzen den, nola badakiten, motibagarriagoa izan litekela ikasleentzat historio bat denon artean idaztea, ba, teknologiak ematen dit aukera adibidez, ba, testu bat idatzi behar dute, baina batek egiten du zati bat, beste jarraitzen du, beste batek, nola daukegu dokumentu konpartitu bat, hori leno, ba, ezinezko, ez? Eta gero gainea egin dezakegu beste hainbat gauza. Ba, hori izango itzateke teknologia erabiltzaia redefinitzeko jarduera, eta edo modifikatzeko barkatu. Eta azken pausoa izango itzateke ja, redefinizioa edo, redefinizion hori, ba izango itzateke, ba, azken pauso bat eman behar dut. Egin behar detena da, leno hori zinezkoa zan teknologiari gabe, adibidez, ingo deu testu bat idatzeko deu, baino estatu batuetako, eskola batzuetako ikaslekin, edo bideotxatak egingo ditugu, edo hizkuntza ingelesa ikasteko, edo horrelako gauzak, ez? Hoia izango itzateke, ba, bueno, pixka bat, ez dakit zuek nun zaudeten teknologiarekiko, SAMR horretan, nun zabiltzaten, baina, bueno, interesgarri izango itzatekela, ba, benetan, teknologiak ematen dizkigun aukera horiek aprobetsatzea, gauza ezberdinak egiteko, ba, laguntzen digutenak, ba, motivazioa, ikasen motivazioan igotzen eta horrelakoak, ez? Eta bukatzeko, ne ustez hau importantea da, kompetentzia digitalen utxuneak identifikatzea, da, azkenen, da, etengabeko irakaskuntza horretan, ze irakasleok etengabe ikaslegia, hori garbi dago, eta gaur daukeu proiektu baten sartu beharra, bihar beste batean, denbora guztin reziklatzen aigea, badakizu ezertaz ari naizen hitz egiten, ez? Bai. Eta orduan, ba, bueno, horretarako interesgarri iruditzen zait plearen ideia. Ple hori, hau bai entzungo zenuten, ez, ikasketa, bueno, norberaren ikasketa ingurunea edo deitzen zaiona, eta, bueno, izango itzateke, ba, pixka bat aurreko guztia, ba, jakitea nola antolatu nire informazioa, nire iturri horiek, nola, gero nola
gorde, nola publikatu, pixka bat idea hori izango itzateke. Idea horrek lagunduko ditelako azken finean nire utxuneak ez bakarrik nire gai konkretu batekoak, baizik profesionalki, ba, eguneratuta egoten, ez bakarrik gai konkretu batean, matematikatan edo bestela, baizik irakaskuntza munduan, eta bar. Eta bueno, neuken jarraitzea, neuken bueno, adibide praktiko bat hezkuntzan hori nola egin liteken jarrita, baina nik uste dut igual nahikoa dala eta hemen utziko genukela, eta hola iaiten dizkiazue, ba, nahi ditzue galderak eta iruditzen bazaizue, bai?